Bueno, ongi etorri, Etxegorria podcastaren 8. atalera. Gaurkoan Itziar eta Lander izango ditugu gurekin, ongi etorri, Itziar eta Lander, edo, bueno, ongi etorri gu, ez? Honako leku ederrera, mila esker gonbidatzeagatik. Eta, bueno, Itziar eta Lander izateaz gain, Samako partaideak zaretez, eta nahi dugu pixkat jakitea zer den Sama, ez? Nondik sortu den, orduan, zuei emango dizuegu hitza, hau ganoraz azaltzeko. Bai. Bueno, Samak ditu bi momentu edo, gu sartu gara oin dela ez hain beste, baina agian testuinguruan jartzeko esalduko diguzu. Bai, justo igual hori egin dut gazteleraz. Bai, arazo gabe. Kostatuko zait bestela. Osea, Sama en la primera fase, digamos, que sería de los años 60, en realidad todavía no era Sama Asociación como tal, pero solemos decir que se nació de una especie de herencia de una cosa que se llamaba la sección de cine, que pertenecía como a unos grupos que tenía la Diputación por temas. Entonces de cine, pues era un grupo de gente que se juntaba a compartir los conocimientos que tenían de cine para hacer tanto cine casero como documentales, o sea, hacían ficción y documental también, y se juntaban en un espacio de bellas artes, si no me equivoco, en un sótano, cuentan, y estos pues tenían un montón de material, claro, entonces analógico, de celuloide, que después, cuando en los 80 nace el vídeo, pues ellos dejan un poco la actividad, nace Sama, ya con el nombre que se conoce hoy, y heredan todo el material de la sección de cine. Entonces ahí hubo como, entra la segunda etapa, que es esta del VHS, o sea, del VHS, del vídeo, sí, de mundo vídeo analógico. Y luego, pues en la tercera fase que entramos nosotros fue cuando nos pasaron el testigo de esta asociación, que en ese momento ya estaba en desuso, pero que tuvo como épocas súper activas, sobre todo en los 90. Ellos empezaron a finales de los 80 y hacían sobre todo pues creación de cortometrajes, vídeo, guiones. Tenían rallies de concursos de cortos, algunos festivales, y llegaron a ser, por lo que cuentan, cientos de socios. Estaba Tinieblas, que sepamos así como... Tinieblas González, bai. Zen gehiago... Bai, nesu ganatzen, baina egia da, igual garai horretan sorkuntzan egon zirela asko, bai, eta aurreko baita uste dut hitz egiten genula, justo gure garaian edo ibili garela gehiago zabaltzen edo erakusten zinema edo beste modu batzutan egiten, ezain beste sorkuntzan agian. Hori da. Igual hirugarren fase hau, gure interesa izan da batez ere pues, proiekzioetan edo beste emanaldi mota ere bai, baina pues, justo aldaketa hori... Bai, antolatzen, bai. Aldaketa hori nabarmena da, ez? Nola lehen sorkuntza batean egokitu duzu, ez? 60ko hamarkadan, 70, 80, eta orain ez, ikusi dugu egon gara koskuseatzen webgunean, eta hori, nola aurrerapen teknologikoak, ez? Eta baita ere gizarteko aurrerapenak oro har, ez? Orduan oragian nabarmena izan da aldaketa zuen aldetik, ez? Bai, eta gero daukagu interesa, pues, iragan hori hausnartzeko, ez? Osea, bai artxiboa eta bai materialak. Osea, orain gaude material horiek frogatzen, kamarak eta editatzeko gauzak. Eta daukagu, claro, fase primera de celuloide eta gero bideo analogikoko ere hainbat tresna esperimentuak egiteko, eta daukagu igual hori ere bai,
de triple fase. Bai, justo lehen aipatzen zenuna, aldaketa teknologiko hien ingurun jundira baita aldatzen, hemen zeuden pertsonak, orduan, oin digitalean edo gu gabiltza, orduan, ez dakit, noiz arte, adimen artifizialak agian, hori da, orain... Izango da gure, amadura, ez dakigu, bai. Etorriko dira laugarren fasera egitera. Bai. Vale, pues gure asmoa zen ere bai pixkat zuen historian zare gutxienez zuek zaudeten momentutik aurrera eraman dituzuen proiektuak ezagutzea. Igual espazioaren inguruan beranduago hitz egingo dugu, Cinezitos beranduago hitz egingo dugu, baina bueno, ikusi dugu ere web orrialdean hainbat proiektu eraman dituzuela aurrera, auzo eta auzoko jaiekin ere izan duzuela harremana, eta hori apur bat igual multidisciplinaritate horitatik ere jo izan duzuela, ez bakarrik zinema, baizik eta beste kontu batzuk, eta horien artean ikusi dugu dendan proiektorena, nik bere momentuan ikusi nituen bideo horiek, eta asko gustatu zitzaizkidan. Ez dakit kontatzeko pixkat nondik irten zen ideia hori, nola joan zen, zer lortu duzuen horrekin, ez dakit. Justo dendan zuzendaria Txabi da, hemen dagoela kameratzean. Bai, apurat, aipatu duzuna, ulertzen genuen ez bakarrik zinea bezala, baizik eta ikusentzunezkoak sama horti dator, ez? Soziala bese, de medios audiovisuales. Eta saiatzen ginen baita hori ikusentzunezkoa ulertzen alik eta modu zabalenean, eta gustatzen zaigu asko musika, eta ez dakit, hor ikusi genuen nolabait hartu eman bat izan zitekeela, bertako Gasteizko hainbat dendekin eta egiteko proiektu bat, ez? Hor sartzea musikari bat, eta pentsatzea, segu bagentorren baita egitetik igual lehendik etorri zen los acústicos del Cinecito, ez? Hemen egiten genituen akustiko batzuk, non saiatzen ginen eszenografia nahiko lantzen, eta kontzertu bakoitza egiten nahiko... Kontzertu bakoitza esperientzia ezberdin bat zen, ez? Orduan gero etorri zen Txabiren ideia de egitea olako zerbait, baina denda batean, ze dendak ja dauzkate bere fondo bakoitza, bere fondo pertsonala, no? Como eszenografia ja dago landuta orduan. Eta, bueno, egitea pizkat auzo lan bat, eta... Hori da, uztartzea. Normalean ikusten ez ditugun leku horiek birplanteatzea, kontzertu leku bezala. Baita justo hirurei gustatzen zaigu asko programatzea, eta ez, justo hortik gatoz baita lehendik, eta hau bazen baita nolabait programatzea, pentsatzea, denda honetan ze egon daiteke, ze gustatuko litzaiguke, entzutea, de repente mize merceria honetan, de lujo dago. Horako konexio ez direnak ainoikoak, gustatzen zitzaigun. Egiteako kombo onak. Hori galetu behar nizuen ere, etxe nolako dendak dira, ez? Ez da edozein denda izango. Bai, saiatzen ginen hori bertako denda klasikoak izaten edo, egin genuen, momentuz egin dugu merceria horretan, kutxilleria bat, optika batean, optika eta landare plantalan. Eta gimnasio. Jouz. Bai, holako lekutan. Eta esaten duzuen leku bakoitzak badaukela bere izaera ez, edo bere kontua, eta horrik ere berezitasun hori ematen diola zuen proiektuari, ez? Bai, edo batzuk izan dira alrebez, como musika hau non, zer dendetan ondo pegatuko da. Bai, total. Bai, batzutan ikusten duzu igual miniatura, eta ja, ikusten duzu justo plantalaneko, ez, bertakoa baita txeloarekin eta irudia oso potentea, edo Sara Sosa optikarekin bere betaurreko handiekin, oso ondo datzen baita. Orduan, dira gauza batzuk, irudi aldetik gustatzen zitzaiz, gustoko genitunak eta baita haiek hartu zutela zehose desberdina bezala eta nik uste eskertu. Gogotxu, ez? Bai.
Eta gehiago egiteko asmoa duzue edo... Asmoa eta gogoak, bai, baina hori justo da hurrengo puntuak. Zaila da aurrera eramatea eta, pues, nola esaten da, pues, bueno, dirua... Bai, saiatzen gara duintasun batekin egiten da. Bai. Alik eta profesionalen edo egiten mundu guztiak kobratzeko eta ondo egiteko. Eta normalean ez da inerraza, ez dira ematen egoera inerraz. Bai. Claro, eta hau ez da gure lana, osea, egiten dugu denbora librean, orduan, pues ez da erreza, baina bai, ojalá bai. Laster. Oso ondo gu itxoiten egongo gara, gehiago ikus ditzakegu. Abisatu, Claro. Bale, ikusi dugu ere bai, alabedin badaukazuela lo que el viento se dejó irratsaioa. Bueno, azteko galdetu nahi genizuen, zer sentitzen den estudio batean grabatzea irratsaio bat? Oso prekarioa gara, egia esan da, ez daukagu estudiorik ez ezer. Oso pro ikusten da. Bai, no diría lo mismo. Bueno, estudio baten ondo egoten gara. Egia da, justo oin alabedi badabil aldaketan prozesu baten ikuste, fisikoa ja zuzenean, ze lokala eta dena aldatzen ari da. Bai, eta ekipamendua eta baita. Baina bai, gero tarteka badaude arazotxo batzuk, baina bueno, edozein leku bezala suposatzen. Baina ni hasieran oso urduri jartzen nintzen, como voz temblorosa, baina esker egiten dugu astero bat, eta ja igual orain dela zenbat daramagu. Bost denboraldi... Lau urte edo... Hainbeste, Bai, esker dauzkagu programa pila bat, eta azkenean ja, bai, ohituta zaudetela, ja. Ez orduan hau zuentzat izan behar da, txerra da. Ez, kamera ja beste bat. Bai, zaina grabatzen dugu, pentsatu zein horrek ez duela entzuten. Hori baita. Eta gero igual zure aitaren lagun bat, oye, ya he visto que tenías COVID, ¿qué tal estás? Bai, galtzen dugu ja referentzia, baina gustora, egiten dugu. Bai, programa hori apurat jorratzen dugu, Zinezitoan aurreko astean ikusitako pelia, apur bat hori da abia puntua edo, eta horren hildora egiten dugu programa, baina gero beste hainbat kontu aipatzen ditugula, badakagu, batzutan baita ez da oso programa serioa, berez, ez da, igual, ulertu nahi baduzu ez dakize peli, ez jo gure programa, seguramente. Ez da izango... Bueno. Ez, batzutan bai jaltzen gara... serio, baina bai, egia da. Bai. Datu batzuk, botatzen ditugu tarteko, baina egia da, hor gaudela Wikipediakin, eta bilatzen datuak momentuan, eta lakoak. Rollo Feliz Linares, ez? Bueno, bai, más o menos. Eta gero beste, ez dakit, apura baita egiteko harinagoa edo baita baitugu beste tarte batzuk igual, ez? Direla, favoren kontra, olako gauzak. Bai, como pelikula bia puntua sartu, ateratzen dugu gai desberdinak edozen gauza bizitzako anekdotaz. Bai. Eta gero ere proiektu aldatzen, ez? Ikusi dugu tailerrak ere proposatzen dituzuela, ez? Zuen programan, eta Blitz izeneko tailer batzuk dituzuela. Ez dakit horren inguruan informaziorik daukazuen. Bai, Blitz izan zen festival moduko, festival txiki bat egin genuen gauekoekin. Programatu genuen haiekin eta izan zen, a ver, como lo digo, nola jarri genuen, live cinemako, era como el paraguas de live cinema da, como cinema zuzenean landutako proiektuak gutxi gora bera, olako zerbait
egiten duten, pues eso, proiektuak gehienak musikarekin biak batera. lagundu pizkat. Harrematu Bai, gehien bat, ikusi ziren asko bizualak eta musikaren arteko, hori da. elkartruke hori apur bat. Baina egia da beste, tailerraren zatiare izan zuen, justo zelulodiarekin. Bai, bi tailer egin genituen touch designer dela bizualak lantzeko en tiempo real, como software bat, digitalean, eta gero el contrapunto analogikoan egin genuen ere. Eskuz egindako zinemako tailer bat. Bai, justo hori igual zen esperimentatzeko gehiago, eta touch designer nik uste ondo egon zela, ni oso kanponago mundu horretatik, baina ikusten zintuztean sortzen zuela apur bat komunidadea, eta hori nahiko polita zen. Bai. Zuen artean baita izan dituzue, de hecho hemen batu zineten aurretik. Hori da, nik egiten ditut bizualak zuzenean, nire laneko parte handi bat, orduan hemen elkartean egin ditugu hainbat, pare bat. Bildu zarete. Hori da, encuentro, nola esaten da, de BJs, arlo horretan dagoen jendea, ze bestela gaude bakoitza bakarrik gure etxean, nahi de frikiz, eta orain dago leku bat eukitzea zuzenean egiteko elkarrizketak eta... Baita ere hori konpartitzeko zuen artean, ez? Gustuko duzuen zaletasun hori, ez? Hori da. Eta hortik ere atera zen Blitz, hori eramatera, kanpora eta festival moduko batean, eta hori dago pendiente ere bai jarraitzeko beste edizio bat egiteko. Osondo. Eta, ez dakit azken proiektua den edo ez, gero komentatuko diguzue, baina Zinezitoren inguruan hitz egingo dugu, ez? Gainera ikusi dugu kriston gela ederra duzuela Zinezito aurkezteko, baina hori, zer da Zinezito? Zinezito da berez sartu gineneko lehenengo proiektua eta nagusia. Beste guztiak ikusi duzuenez, programa baita mantentzea, baina beste danak doaz apurrat gure ahalmenaren poderioz edo eta diruaren inguruan, aukera dakagunean egiten ditugu eta bestela hor geratzen dira momentuz. Eta hemen aldiz gaude igandero programatzen, peli klasikoak ikusten batez ere, eta beste hainbat gela ditugu, eta hau izan zen igual prestatu genuena lehena, sartu ginean hori baita ez dugu komentatu, baina, dena zen nahiko kakao. Zegoen dena oso desordenatuta. Gainera desordenatuta, hor ikusten dituzuen VHS horiek zeuden leku guztietatik, baina ez gela honetan, baizik eta gela guztietan. Eta gainera, batzuk kutxa batean, beste batzuk irekitzen zenuen kajoi bat, eta miscelánea. Bai, sekan zentzurik. Orduan behintzat, saiatu gara, igual desordenatzen, baina leku ordenatu eta. Hori da. Eta gelau jarri genuen apurak gure nahiko hasieratik genekan argi zine txiki bat genuen sortu. Eta justo pandemia garaia eta hor etorri zen, eta horren bueltan izan zen lehenengo. Bai, hasieran zen ilusio bat, eta beste alde batetik errezena, nos parecía lo más fácil, ¿no? Martxan jartzeko, zan zen gela hau, guzti hau da birziklatuta, hemendik eta txukunduta, gero daude hainbat gauza urte hauetan egon garela hobetzen, biltzen eta hobetzen, bai. Baina, hasieran hori izan zen
lehenengo gauza ikusi genuena zinezito. Guai egongo zen, zinezito 40 aldian, jende dana etxetik irtetzen zinezitora joateko. Gainera izena atera zen lehenengo bilera batean, que norbait esan zuen, podríamos poner un cinecito. Eta hortik atera zen. Bai, eta lehenengo ziklo hori, segititugu zikloak hilabeteka. Osa, hilabete bat da gai bat. Eta lehenengoa izan zen justo encierro, no? Esan zen gure lehenengo izena. Saiatzen baita egiten, justo hortik gentozela, egiten alik eta irekiena edo. Ez, bilatzen zentzu, lehen aipatzen genuen baita, zelan gustatzen zaigun programatzea, badelako alde batetik espazio bat non sartu ditzazkezun peli batzuk igual ez dituzunak ikusten hor, dendaneko kasu berdina, ez? Igual jartzen duzu gai bat, oin adibidez arrosa izan zen gaia, ze kolorekin baita egin ditugu nahiko ziklo, eta baten sartzen dituzu peli batzuk, igual kolorekin ez da eredu honena, ze ikusten. Justo koloreak. Baina beste batzutan gertatu da, ez? Igual kontestuz aldatzen duzula pelia hor sartuta, eta hori polita da beti. Eta kasu honetan, justo encierro ziren, saiatzen ginen izaten, ez dakit, metaforikoa. Bai, ez bakarrik superliteral. Igual, encierro personal, zen kasu batean, eta hori izan zen lehenengo aitzakia, el konfinamendu momentuarekin eta gaiarekin, eta gero geratu ginen hor, hilabetero gai bat jarriko dugu, eta hori da baita aitzakia. Bai. Hasieran, goratzen zen 2 astetan behin, eta gero ja animatu ginen, bai, ze jendea bat izaten zuen, ez dakit noiz den, ze kelio, tal, naziuna, no? Eta esan genuen, astero. Astero. Eta orain ja gaude zinemarekin, ahi, gainera guai dago, ze azkenean hilabetero jartzea gai batek azkenean, kriston amplitudea dago, ez? Osa nahiz eta gai orokor bat izan, lehen esan duzuen bezala, ez? El encierro de una persona, ¿no? El encierro de cualquier cosa, osa, erraztasun asko ematen dizula, gai askoren inguruan hitz egiteko aldi berean, ez? Claro. Ze guai. Bai, da, gaina geroz eta, da apura bideojoko bat bezala, juten dela zailtzen, ze ja programatu ditugu peli asko eta batzutan gertatzen zaigu, gai hau, ez, da hilabeteentakoa. Eta peli hau, baina hau jarri dugu. Orduan geroz eta aukera gutxiago egin gaude, eta interesgarria. Bai, beste konfinamendu bat, bueltak emateko buruari edo. Ja pentsatu dugu astea berriro jartzen peliren bat, baina bueno, saietuko. Claro, es que da como egingo dugu de taxis. Pues taxi driver, ez? No, ja jarri dugu. Baina agian norbait, ni ez naiz etorri taxi driver ikustera adibidez. Bai, hori baita. Hori galetu nahi genizuen ere bai, ea publikoa den beti berdina, aldatzen zoazten, zehar eman duzuen publiko horrekin edo jende desberdina etortzen den gai bakoitzarekin edo... Bai, pues denetarik egon da, oza, bai dago jende talde bat egon dela ja pues igual 2 urte daramatza, no? Como... Finkoak izaten, izan? Bai, batzuk gainera igandero, beste batzuk, pues, depende ese momentutan. Baina, bueno, denetarik gero orain daila urte bat edo, hasi da jende berri asko etortzen, ez? Bai. Eta ja igual igandero daukagu publiko berria. Bai. Batuzkia asko la gente rula. Bai. Eta olako difusio bat, Gasteizko gauzen difusioa, ez genuela ezagutzen, baina asako jendetutzen. Bai, beti. Nahiko heldua edo, eta bakarrik etortzen direnak. Nahiko publiko kurioso. Ze guai. Bai, baina oso fidela. Hombre, egia esan da, igande baten egiteko plan zoragarria da, ez? Ona etortzea. Bai eta ez, osea, jende asko esaten digo, eski igandea justo, eski ajeakin eta... Bueno, ajearekin pelikula bat ikustea, izango balitze saskibaloiko partida bat joatea, ez? Bai. Baina guretzat zen hori aukera bat zerbait, nola esaten da? Ba, irekitzeko, ez? Irekitzeko publikoari eta... Bestela igandetan, eske Gasteizen oso tristea. Bai.
Gure podcasta ere da egandetan. Ondo. Bai. Eta pelikula jartzen dituzuenean, jartzen duzu pelikula eta ja, edo gero sortzen duzu hitz egiteko tarte bat, edo hori bakarrik irratsaioerako? Gehien bat irratsaioerako. Osea, egia da, badagola jende bat igual espero duena hasiera baten, baina bai, eta sortzen bada ez dugu, kontua ez dugula dinamizatzen gu, ez dugu egiten olako, ze horrek eskatuko luke Prestantza handiago bat, bai. Eta gero irratian ez, egia askoz gehiago ez dugula prestatzen. Baina bai, osea, suertatzen diren konversazio horietarako oso irekia gaude, baina hori. Gero badago jendean juten dela oso aska, baita arratsale gau. Batez ere ez da derrigorrezkoa. Jende badago jendea eskatzen duela, como baina beste batzuk eskertzen dute como me piro. Igandea da, Bai, eta eske momentuan, pelikula maitu eta ja komentatzea, batzutan apurua bortitza. Eske, bai. Eta hemen egoten da pelikula bitartean komentatzen duen jendea ere, edo ez? Bueno, bitartean ez. Gertatu da, baina ez da orokorrean, bai, publikoa. Bai, gero eskertzen da, jartzen badugu komedien bat, jendea barre egitea. Txabi beti izaten du jendeak ez duela barre egiten. Egia da batzutan, baina, bueno, ez dakit. Egia da ez dugula inbeste programatzen komedia. Osea, hori da baita, gure buruari egiten diogun olako... Bueno, barre egiten diogu, ze beti da, zerako drama eta zerako... Bai, Bai. Zein izan da, jarri duzuen azkena? Justo azkena, komedia bat, musikala. Bai. Los caballeros las prefieren rubias. Bai, horren inguruan baita egin dugula olako saiakera. Ze, zine klasikoakin askotan gertatzen da, jendeak dakala nahiko errespetua, ez zaiola gustatzen, eta honen kasuan gainera olako titulu bat jarrita. Zatuz, ostras. Baina gero pelia... Suena raro, baina gero gainera da, bai. Bai. Eta zerbait gehiago esan behar nuen, de publiko. Claro, lasai. Adibidez, etortzen da jendea bakarrik ez, eta gero sortu da agian maitasunen bat hortik edo... Agian bai. Nik ikusi ditut, bai... Manitas un poco, bai. Batzitan, bai. Ez esan behar nuen, que orain dago gai kopurua daukagula nahiko... Finkotuta, bai. Bai, finkotuta eta pozik gaudela. Zenbat pertsona etortzen dira gutxi gora bera? Pues, 20, 18... Bai. Eta danak hemen, ez? Bai, eske lekua txikia da, orduan gehiago izango zen gehiegi, eta gero izan dugu denboraldiak jende gutxiarekin, eta, bueno, batzutan pena, baina, bueno, orokorrean, que venga bien, eta bestela guk ikusten ditugu pozik. Hori da. Eta nahiz eta txikia izan, egia da, hau etxe txikiak bezala, txikiak direla, pero a la vez son muy acogedoras, no? Eta lekunekin berdina. Osea, ja lau pertsonarekin ondo. Bai. Pues esan behar nizuen gonbitea luzatzeko entzulei etortzeko igandetan, baina igual... Asko gara. Ez, osea, irekia da eta momentuz kontrolatuta dago. Eta bestela ja egingo dugu beste sistema bat edo, baina momentuz bakarrik etorri behar da hemen, osea, ez da apuntatu behar, ez da, ezer. Osea, te irekiak dira, ez duzu izena eman behar ezinon, ez ezer. Hori da. Bai. Bai. Oso ondo. Bueno, lehen ere komentatu duzue, baina pixkat horren inguruan ere hitz egitearren, hemen zinemaz aparte ere kontzerturen bat egin duzuela. Ez dakit kontatzeko ere esperientzia hori. Bai, bueno, hori izan zen baita, lehen aipatzen genuen kontua, ikusentzunezkoa landu nahi genuela alik eta modu zabalenean, eta musikarekiko dakagun harremanarekin baita apurratildo horretik tiraka, pentsatu genituen batzuk. Bai, egin genuen lehenengo hori Fullcap izan zela, justo lagun ditugula eta Liam laguna da. Hori izan zen apurratu igual piloto. Hori baita izan zen deseskalada garaian ez dakit zer, maskariekin,
mantendu bat zen distantzia. Haien lehenengo kontzertua. Haien lehenengo baita. kontzertua. Hori, nera egita, bai. Eta, igual niretzako, politena izan zen Mon Arrora baita, hor, bai lotu genuela asko lekua. Osea, hor, hemen egin genuen bere kuartoa izango litzezala, Bai. eta oso ondo girotu zen hori. Proiekzioekin guztiak, egin ditugu, egon zen musego ere bai, eta hori beti emanaldi bakoitzari bere pertsonalitatea eta gauza ezberdin bat egiten. Eta gero egin ditugu ere bai entzunaldiak. Hori da, beste proiektu bat egiten ditugula diskoen entzunaldi bat, entzunaldi kolektibo bat. Eta egin ditugu momentuz, bietan egin dugu ere lekua pizkan girotu eta diskaren arabera, eta gero autorekin biak izan dira euskaldunak, haiekin gero txarlita bat egin. Azkenean ere lan handia dagoela atzetik, ez dela justo ona etorri entzunaldia entzun edo pele edo kontzertua ikusi eta entzunez, edo sinezitora etorri, gero atzetik ere baduzuela lan handia, ez? Bai. Lana da, baina hori justo egiten dugu gustora, orain dena azaltzen, konturatzen naiz daukagula interes handia esperientzia kolektiboetan. Guztiak daukate hori in komun. Orain ja jende gehiena ikusten ditu pelikulak bere etxean, edo musika entzuten da bakoitza bere munduan, eta dira, hori, etxetik ateratzeko eta besteekin harremantzeko. Bai, egiteko, pues eso. Bai, hori oso berezia da, bai. Azkenean, edozein pertsona, kolektiboa egin nahi duen zerbait, ja hori da mirestekoa da, ez? Azkenean bakoitza gaude bere kontuekin, bere zuk diozu, ez? Bere etxean, bere kaskoekin, bere musikarekin, eta hori egon behar da, baina beste hau aldatzen da pila bat. Beti izaten dugu gure irratsaioan, pelikula hori ikustea hemen jendearekin edo zure etxean, da... Oso ezberdina da. Bai, eta denbora bat hartzea ere horretarako, ez? Justo horrekoan esaten zidan lagun batek bere nebak desinstalatu duela TikTok, ikusten du bere ez dela gai ikusteko serie bat edo pelikula bat, eta orduan hori sustatzea ere bai nik uste dela importantea, eta esaten duzuna taldean egiten baduzu, askoz bereziagoa. Claro, bereziagoa da eta batzutan errezagoa, bestela hori etxean, pues... Bai. Eta bada, kasi erresistentzia modu bat, hori aipatu duzuna, bada, buelta bat ematen baita, egiten dituzten eduki horiek egiten dituzten jakinda, daudela mugikorrakin, eta orduan, geroz eta listoia, geroz eta basua badago, ez? Batzea hemen eta ikustea Kurosawan peli bat bihurtutakoa japonesez, bada resistentzia. Bai, eta etxean, guri ere kostatzen zaigu. Bai. Ni adibidez, zineman, azken aldian justo zinemara joan naiz 3 alditan horrela, eta ikusi nuen pelikuletako bat izan zen Avatar, ez? Avatar egia da dela 3 ordutapikoko pelikula bat. Ni ulertzen dudala norbait agian aspertu daitekeela, ez? Baina zu hori basoaz zinemara hori ikustera, aguantatu 3 ordu mugikorra ikusi gabe, ez? Albokoa, denbora guztian mugikorrarekin, horretarako etorri, ez? Edo, jo que se, ja da hori la kontzentrazioa ez dugu mantentzen ez da pelikula batean ere, ez? Ja. Zaila da. Bai. Eta justo aipatzen duzuela hitzik entzunaldiak, peli batean azkenean dakazu hor pantalla eta hor dakazu fokua. Entzunaldi baten da are arraroagoa, ez dago, entzuten duzu, ez dago puntu bat non ikusi behar duzun zehose. Eta horretarako juntatzea baita berezia da. Jende dago bere roiora, baina danok batera eta danok bizitzen gauza bera. Eta jendea etortzen zen batzutan da pentsatuz kontzertu bat zela, gertatu da hori baita. Gertatu da, bai. Batzu geratu direla, dela, sorpresa polita. Bai. Eta beste batzu jundira baita. Baina oso ondo.
Bale, ez dakit kontatu nahi duzuen zerbait gehiago Zinezitoren inguruan, eta bestela joango gara ja pixkanaka Bueno, hemen gaudela igandero, 7:00 hasten gara, jatorrizko bertsioa da apurat mantentzen duguna, eta irekia dela, jendea etor da. Eta jatorrizko bertsio horietan, zein da jarri duzuen hizkuntzarik agian ez ezagunena edo arrarena? Pues irani, quizá. Bai. Irani agian, edo Bai, farsi edo... Japoniera. Bai. Beti berezia da entzutea jatorrizko bertsioan horregatik, es como sonido. Hori, joango gara ja pixkanaka amaitzen elkarrizketa, baina nahi genuen hitz egin alde batetik egin izan dituzuelako auzoetako jaietan ere ekintzak, direktamente hemen, eta horrekin jarraitzeko asmoa duzuen, eta igual daukazue ideia berritzaileren bat, edo aurten delako jaien 20. urte hurrena, eta agian ondo dago zerbait desberdina pentsatzea hori, eta gero bestela sartuko gara etorkizuneko proiektuetan, eta kideren, zuen promozioa, basikamente. Auzoko jaietan, beti da, ez dakit, guztoz hartzen dugun kolaborazioa. Bai, justo da de los hits. Bai, betetzen da. Urteko, betetzen da, eta giro oso ona. Bai, gainera nik uste joan gara fintzen igual programazioa, eta azken nik uste 2 urteetan egin dugula Arabako film laburren sorta, aukeratu, ze beti da oso ona, azken aldian izan dugu, hemendik pasatu dira Mel Arranz, egon da Paul Urquijo, Ainhoa baita egon da, Ainhoa Ordóñez, Jorge Moneo, Sergio Azkarate, bada oso guzta ona eta guztua da. Baita, haiei ematea espazioa haien hirian, gehiengo hontzat, erakusteko pelia, ez dakit. Bai, hori baita interesantea da. Eta kolektibotasun horren barruan baita, ez dakit, arabarrok batzea, arabarron peliak ikustera. Igual endogamiko sonatu baina baita batzutan dakagula apurate ez dakit, goibel gaudela edo ez dakit, eta egite ditugu, badagor, batez igual, batez ez dakit, film laburretan oso gauza interesgarriak egiten dira, eta pena merezi du, bai. Zer bai. Eta gero hori etorkizuneko proiektuak direla eta ikusi dugu kide duzuela, ez? Eta nahi baduzue hori, promozioa egin edo lusatu gonbidapena entzulei. Bai. Hori da igual gure asignatura pendiente, ze beste proiektu guztietan daukagu ja ondo hasi gara obeintzat batuta, eta baina beti izan dugu nahia, kanpoko jende gehiago biltzeko edo elkartzeko eta batez ere espazioak erabiltzeko gehiago aktibatu eta orduan gure asmoa da nola esaten da? Jendea elkartzea edo sortzea. Ikusentzunezko interes hori dakan jendea elkartzea. Bai, hori da. Apurat, hori, justo da hori nik uste asignatura pendentea. Haiei, nolabait, gonbidatzea etortzera, eta hasi dira, modu baten, etortzen eta, igual ezagun den zehozera etortzea, beti egiten da arrotza eta burotzaia igual, baina beldur hori kentzea, gure gana etortzea, eta espazioak ikustea, eta gurekin hitz egitea berse potentzial dakaten espazioek, eta zer egin dezakegun. Areto batzuk podcastetarako pentsatuta daude agian, gauza ezberdinak egiteko, ez? Erdi platotxo bat, ezagit.
eta hor, gu gaude prest entzuteko proiektu horiek eta aldugun neurrian espazioa eskintzeko horretarako. Nabitu, hitz egin dezake. Hori da, espazioa eta materialak. Hori da, estudio bat izateko. Hori izan da, nik uste dut, seri garen aurkiri biguinena. Ez baina oso eroso, eskerrik asko egon bidatzearen. Oso eroso egon gara. Espero dut zuek ere, espero dugu, zuek ere eroso egon izana. Eta hori, besterik gabe ez dakit komentatzeko dagoen zerbait edo gogotsu gelditu zareten zerbait komentatzeko, proiektu batean gehiago murgiltzeko, edo... Oso gustora. Esker zuei gomendagatik. Eskerrik asko. Ba hori, honekin amaitutzat emango dugu elkarrizketa, eta ikusiko gara, ez?